Espainian don egoera politiko nasian ondorioz, hauteskundeak errepikatu ingoia. Zue bilok hauteskundetako kanpaina prestatzen nahi dian Podemoseko bikide zeate. Ta ea gure entzulian artean zenbat bozka lortze dituzuen. Herri honetan hitza ere nahiko nekez ematen digute. Igual Podemos geronek hemen galdetu behar genuke. Naizta onera etorri geran hitz egiteko apetaz. Iñaki dugu errejon bera eta ni naiz lakoletaz. Igual egia da hori baina jartzazu koleta tente. Hemen botoak behar dirata zestoar bat presidente. Gurekin hemen filmauko dira telesailikan onenak. Ni konbentzitzen hasitanago bertso eskolako denak. Aitan etxeak antza eteben, eduki du hainbat traba. Guk prometitzen dizuegu zuei, bigarrengo temporada. Telesailetan agertzen dira, jauntxo umetan eskame. Eta zestoan grabatuko deu, gaurtik aurrera kuentame. Eta gurekin etebek segi, behar du eukitzen nibela. Errepikatu egingo dugu, hauteskundeak bezala. Gu zestoara etorri gera, txeke txuriak hartuta. Baina Podemos geran ez dago, guztia deklaratuta. Hemen alperrik gaudeta goazen, biok gure etxerantza. Hemen beraiek nahi duen doinuan, egiten baitute dantza. Zuek aurreko bilak bezala kanpainan zaudete. Baina zue pesekoa zeate. Aurrekoan lana baino biau baite zuen. Erritmoari begiratuta botorikan ezin kendu. Gu bio behintzat gutxienian dantza ondo iten dugu. La Rosarekin ibiltzeiranak gu biok gera deklaro, baino aurreko biek dituzte guk baino arantza gehiago. Opari gixan korbata bana, herritarrentzat mesede, denok dirudun eman dezagun pobriak izan da ere. Presidentia degu Sánchez ta, beste laguna da López, ezekin bukatzeiranak asko eta pulamenturik ez. Ta abizenak olakoetan tiratzen dunez seguru, beste Sánchez bat badet kuadrilan ura ipiniko dugu. Zestuar gutxi gure aldeta, hori da gure kaltia, agian asko zobe genuke Ibarrera joatia. Asteburua ez da egongo, gurekin ekintza faltan, heldu xamarrak elizan eta
jubilatuak petankan. Boto eskatzen egin gentzake, hemen horren beste mitin, gugan guk ez deusin izten eta nahi dezuten ura egin. Haue Pepeko bikide dira. Zuek aurreko hauteskundetan bozka gehien lortu zenituzten. Aber hori superatze zuen. Dagoeneko ezin dut gehiago, haundigi gelditzen zait nei, subentzioak kendu behar diet musika eskolakoei. Pepen kanpaina gaztetxe baten mejuratzen goaz aupa, Julio aspaldi ikusi aldezu horren beste perro flauta. Zerrendan beste bi gauza gehiago ere badauzkat ta aizu, balnearioa pintatu behar da eta gaztetxeari su. Abitu zera boto bilata, giro hau ez da baretzen, akaso hobe zenuke hasi gure sobreak erretzen. Zaharretxeko ationa monei, prezio erdian txampaina, ta berso eskolan dauden gaztei moztu behartzaie mingaina. Hemen indarrak gutxi dauzkagu, Julio etzazu uste, kontu hoiekin hasi ezkero guri moztuko digute. Telebizion espainola da batena eta bestena, derrigorrean kendu behar da berentzat antena. Antena hori sobran dagota, nahi det kontuan hartzea, Julio sarri pentsatu detnik bildurekin paktatzea. Nik aleginak egiten ditut, sartuta bere barruan, barkatu baino ezin dut gehiago Pepeko baten larruan. Joba Julio nere ustetan, hortan hain dotore zaude, hemendik alde egingo dugu bat ere botorik gabe.